agur guziak guzioi, eta ikastezagun screencast honetan nola egin gure navegatzailean, Firefox navegatzailean, ba, oharrak hartzeko aplikazio bat zelan txertatu aldugun, nola eduki dezakegun, askotan navigatzen dugun bitartean ba, oharrak hartu nahi izaten ditugu, eta horri aurre egiteko, beraz, Firefoxek aukera batzuk emate ditu, ikas dezagun nola egin. Kasu honetan, Quick Note, hemen daukazue gehigarria, oain sartuko duguna, Firefox gehigarri bat bezala. Euskeraz hementxe bertan daude gehigarriak, gogoratu hauxe dela navegatzailea eta hemen daukagula hain zuzen gehigarrien tokian. Eta toki honetan, gune honetan, ba, bilatu aldu hementxe bertan bilatu gehigarriak, eta esan bezala Quick Note ipini aldugu, Quick Note, eta hementxe bertan agertzen zaigu hain zuzen deskargatzeko eta erantzeko gure Firefox navegatzaileari. Hiru egileek egin dute Quick Note izeneko gehigarri hau, eta aipaditzagun Brown, Sikovski eta Ponomarev. Nikolai Ponomarevek eta gainontzekoek oso lan polita egin dute, eta ikus dezagun pantailakada ikus ditzagun pantailakada batzuk jakiteko zelakoa den. Klik, klik, hauxe da interfazea, gustatu egiten bazaizue, ez dago problemarik sartzeko zuen Firefox navegatzailean, oaintxe bertan erabiltzen ari nahi Firefox, eta sar dezadan. Horretarako Add to Firefox, hemen ikusten dugun botoi berde honetan klik egin behar dugu, sakatu hemen, klik, eta ba, datu basearekin konektatzen da, esaten digu ba, laster txertatu ahal izango dugula, Quick Note horretarako install, instalazioa oraintxe bertan, install now, eta amaitzeko instalazioarekin erabata amaitzeko gogoratu ba, berriro abiatu behar duzuela navegatzailea. Restart now, hau agertzen zaizue, ohar hau, egizue klik hemen, beraz kasu egiten diogu, restart, leave page, utzi egingo dugu dena, eta berriro izango ditugu laster ba, betile guztiak, fitxa guztiak Firefox berriro abiatuko delako. Itxaron dezagun apurtxo bat, eta berehala hor ikusten duzue zer egiten ari garen, Quick Note izeneko gehigarria sartzen gure Firefoxen. Hemen txabertan daukazue oharra, nola sartu dugun, eta hortaz, oain kargatzen ari dira betile guztiak, hemen lehen zabalik zeudenak, eta hori konprobatzeko, bagoaz tools honetara, eta Quick Note, open in sidebar, in float window, edo TAF batean, hau da, zabaldu aldu eta abiatu aldu gehigarri hau, Quick Note gehigarria, hiru modutara. Hiru modutara, eta gure kasuan, ba, zuek ikusteko nola erabiltzen den, TAF berri batean, edo TAF berri batean, irekiko dugu. Note 1, Note 2, beraz, lehenbiziko oharra, bigarren oharra, eta hor, idatzi aldugu, nahi duguna gogoak ematen diguna. Honen erraza da, beraz, navegatzen dugun bitartean oharrak hartu alditugu, ohar simpleak, hemen bigarrena, eta holan, erraz-erraz, erabildezakegu ohar bloka edo testu simpleak idazteko, hain zuzen Quick Note erabilita. Eskerrik asko zuen arretagatik, eta gogoratu, hainbat gehigarri topatu aldu zuela, hainbat gehigarri hain zuzen Firefox navegatzailerako. Horretarako, hementxe bertan daukazue URL-a.
Agur.